Oikoa bihurtu da gau bat elkarrekin pasa. Mezu bat bidaltzea horti bi egunetara. Ta bai badut zer esan sarez kanpo nagonea. Ta bai banaiz zer izan biok batera esnatzea. Noiz bihurtu da baitasuna ta bera gorputzean. Gubiok bagara ordularian area. Ta bai nahi nuke hemen pixka gelditzea. Ta bai elkarri maite zaitut esatea. Noiz bihurtu da maitasuna tabu, aizeak ere.